Ategin, oraingoan ere, Euskaraldia ospatuko dugu. Euskara geixo, Gexokin, geixautan, nahi dugulako. Arigunea be sortu dugu, eta aho bizi edo belarri prest izango garen aukeratuko dugu. Ezagutu nahi? Ni aho bizik. Ni aho bizi izango naiz. Ni be aho bizi izango naiz. Ni belarri prest naiz. Eta zu? Txinan ere aho bizi. Euskararen erabilerak gora egin dezan. Ategikin, euskaraz nahidesunean. Hitz egiteko prest? Eman izena Euskaraldian. Goazen!